Juan Ramon eta Roxa hemen gaude zuen esperoan Donosteben.
Ostras, tú. Hau da efektu magikoa, horrela lasai. Gero eta ura gutxiago izan ditu. Gabon! Ongi, bai. Hala, pixko goxokiak, hori. Hala, oi. Gero zoazte denak Eliza Barrenera, Bale? Han egonen gara, bai? Oi. Emaio zu buelta guardazo gara, horrela. Gabon! Hola! Mira. Uste, mira.
del oro, es una birra. Ongi etorriak txistulariak, aintza ongi, mila esker. Eta orain, proieki, urbiluko dire Metxo, Gaspar eta Baltasar, herriko dire goxokia banatzeko eta salutzeko aur guztiei. Ongi etorriak herriak, nore dira horretara. Mila esker etortzara. Eta Roxa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben.
Arantxa. Que descansen, que descansen.